Itxe bildu gara gaur, Soietxeko Mungiko militarren kuartelaren inguruan egingo dugun urteko mobilizazioari, mobilizazioa orkesteko. Jakingo duzuenaz, 27 urte dira da bertora hor bildu eta bertoko landagunean porruak egiten ditugula, eta horrekin beti adirazi izan nahi dugu, militar gastuak gizarte beharretarako bideratu behar direla, eta bataren irudia porroa izango litzake, eta badakizue gainera lema edo beti izan dela bota kuarteli erin porrue, eta hortatxik, gaur hemen Bilboko gobierno militar hontan bildu gara, orkezpena egiteko, eta aldu zuen guztiei eskatu datorren larun batean Mungiko foruen plazan elkartuko garela 11etan, bertotik Soietxeko kuartelera bidea egiteko eta bertoko landagunean porruak egiteko 27. urtez.